Eusko ikaskuntza, udan egoikoetxea. Egunak gaua dakar eta gauak eguna. Kateak ez dauka etenik eta urte batzuk joan doaz beste batzuk etorri. Denporea badoa, baina ez alperrik. Bizkaia irratiaren eta Eusko ikaskuntzaren arteko alkarlanari esker egiten ditugu hilabetero saio honek, hilabeteko lehenengo eguaztenetan, hilabeteko azkenengo eguaztenetan. 2007 joan jaku, 2008 etorri, Eusko ikaskuntzak lanean jarraitzen dau. Eta zalantza barik bertan sartuko gara Eusko ikaskuntzak ateak zabaldu deuskuz, eta Jon Kortazar geure artean da dakizuen moduan Eusko ikaskuntzako kide, aspaldidanik horre beharrean dabilena, gaur egun Bizkaian lehendakari orde. Jon Kortazar geure gonbidatua bebada, ondo etorri Jon. Urte berri hon, zemoz. Bardin zeueri bere, eta urte askotarako izango dugu. Ezaten izan dugu Jon, denporea badoala, baina ez duala alperrik. 2007an makinatxu bat kontu jorratu ditu Eusko ikaskuntzak eta saio honen bidez be zabaldu ditugu. 2008a badator. Bai, Bizkaian, badakaguz gogo batzuk eta proiektu batzuk aurrera eroteko. Lurralde bakoitzeko lehendakari ordetzak pixka bat lan egiten du bere eremutsuan eta saiatzen da Eusko ikaskuntzak dituen helburu nagusiak herriratzen eta bertokotuten. Alde batetik, Eusko ikaskuntza sortu zen, unibertsitatea zegoen garai batetan, batez ere jakintza arlo batzuk lantzeko, eta Eusko ikaskuntza saien bidez eratuta dagoen erakunde bat da, eta saiek jarrituko dabe lanean. Nik gogoratzen dut, igaz, saio hau hasi genduanean, Eusko ikaskuntza era berezi baten deskribatzen zenduela. Berehala jarraituko dugu 2008erako proiektu ezberbetan. Deskribatzen zenduen Eusko ikaskuntza barku edo... Bai, transatlantiko baten moduan. Untzi baten moduan, ez da? Ez untzia baino gehiago, Untzi handia. Oso handia. Transatlantikoa, bai. Bai, zehegi esateko momentu honetan, uste dut aldatzen, dagoan erakunde bat da. Abenduaren 15ean, estatutu berriak eta araudi berria onartu duen erakunde bat da. Bestera batez, saiatzen dena hazten, eta saiatzen dena baita ere bere presupuestua alde batetik instituzioen subentzioen bidez lortzen, hori hola da, baina beste alde batetik presupuestuaren zati handi bat, eren bi edo, bere lanaren bidez osatzen duzu ikaskuntzak. Berak egiten duen lanaren bidez. Orduan, hor baditu, alde batzuk, nolabait, dirua lortzeko direnak, enpresa moduan edo eratuta dagozenak, fundazio gisa, baina
asmoz eta jakitez bat izango litzateke, hain zuzen ere, ikastaroak eratzen dituen erakunde bat da, Eusko Ikaskuntzak tutelatu duena. Beste alde batetik, egongo litzateke baita ere Eusko Media, Euskal Jakintza interneten zabaltzeko dagoena. Erakundeak beste lan batzuk egiten ditu bai udalentzako eta bai beste erakunde batzuentzako, eta hortik lortzen da presupuestoaren zati handi bat. Benetan erakundeak badu, nik uste meritu nagusi bat, hain zuzen ere, lortu duelako neurri batetan subentzioetatik pixka bat askatzen. Egia da, behar beharrezkoak direla, eta eskergarriak, ez dago dudarik, Eusko Ikaskuntza 4 diputaziok jaiarazi eben, sortu zuten, eta orduan benetan hori ezin da ahaztu, ez? Baina beste alde batetik beste arlo batzuetan mugitzen dagoen erakunde bat da, ez? Orduan horrela, barko baten moduan badu lehen atal bat, saiek osatzen da bena, eta jakintza nagusi, helburu nagusi moduan jakintza zabaltzea, ikertzea dauke saiek. Badu bigarren pisu bat, baita ere, behar bada gitxiago ikusten dena, fundazioen pisu hori, asmoz eta jakitez, Barandiaran fundazioa, Eusko News, Eusko Media, internet munduarekin oso lotuta dagoena, eta ikastaro munduarekin baita ere. Eta, bueno, gero egongo litzateke beste solairu batzuetan, beste alde batzuetan, beste lan bat ikusten zana, kongresuen bidez gauzatzen dena, edo zer esanik, esan beharko genuke baita ere, azken lorpen moduan jakiunde. Eusko Ikaskuntzak Euskaltzaindia sortu zuen moduan, momentu hontan, eta bultzatu egin zuen moduan, momentu hontan bultzatu du beste erakunde bat, Eusko Ikaskuntzarekin lotuta dagoena, baina ez dena Eusko Ikaskuntza. Da jakitunen, nolabait esateko Zientzia eta Letren Akademia bat, eta Zientzia eta Letren Akademia hori behar bada aholkulari nagusi bihurtuko da. Eta, hainbat proiektu dira, hainbat egitura nagusi honen hainbat alde desberdin, baina, usteot geroago eta garbiago daukadanez, geroago eta hobeto azaltzen dudala zer den Eusko Ikaskuntza. Ikaskuntza edo deskribatu dozun, ondo deskribatu dozun transatlantiko hori badoa aurrera, Jon. Besteak beste jakiunde hori izango dugu aukerarik hobeto ezagutzeko, hau proiektu hau frutuen arteko bata, eta garrantzitsua ganera. Baina horrez ganera, esaten izan duzu, interneten bere badala Eusko Ikaskuntza, eta guk Bizkaian gara, Euskal Herrian gara, baina mundura bezabalik dago Eusko Ikaskuntza. Bai, Eusko Ikaskuntzak badu kanpoko herrialdeentzat dagoen lehendakari ordetza bat, egiten dire harentzako baita ere argitalpen xume txiki bat, baina inglesez eta frantsesez, kanpoan ditugun bazkidentzako. Baina batez ere, garbi dago, Euskaldun
zorreraz behintzat euskaldunak izan direnak, eta euskal identitate bat, gorde, edo identitatearekin loturaren bat, izan nahi da benzenentzako, Eusko ikaskuntzak baditu Eusko News dituriko aldizkaria eta Eusko Media eta, bueno, hemen enziklopedia baita ere. Eta guzti hori konsultatu alda internetez. Beraz, badu, nola bete esateko eta garbi izan du baita ere, bokazio bat, batez ere, Ego Ameriketan diren zorreraz euskaldun direnekin, ezta? Edo euskaldun direnekin, zer esanik ere ez, ezta? Edo, berriro inotzut, ezta, nola baiteko loturaren bat, Euskal Herriarekin, izan nahi da benekin, apellidoak direla, familia artikotasuna dala, baina batez ere baita ere, nola bizi garan gaur egun, zer dain gaur egun Euskal Herria jakin nahi da benentzako, badago leio bat baino gehiago zabalik Eusko ikaskuntzan. Hori da, leioak zabalik dira. Eta 2008 urte honetan, Jon, zeintzu dira bete beharreko helburuak edo kendu beharreko hutsuneak Eusko ikaskuntzak zalantzabarik ardatz berberei lotuta jarraituko dau aurrera? Bai, nik uste dut 2008an, Eusko ikaskuntzak izango duen helburuetariko bat izango da berriro gorpuztu eta aurretik dakarguzan lanak aurrera batea, ez da. Badira plan estrategiko batzuk ditzen direnak baita ere, pixka bat inguru giroarekin eta iraukortasunarekin, energiaren iraukortasunarekin oso lotuta dagozenak, eta hortarako ere badira beste proiektu batzuk bidean.
Bizkaiko lehendakari ordetzak, normala denez, izaten ditu batzutan helburu askoz ere xumeagoak, ezta? Eta gurean ere izango dira, ez? Bueno, nik azken batetan lehendakari ordetza honek zazpi zail nagusi, edo zazpi eremu ditu lantzeko, irratiarekin harremana bat da, eta benetan, pentsatzen dugu zuekin jarrituko dugula lanean, eta zuei esker, dudarik ez. Eskertzen da. Eta benetan oso pozik gagoz, denpora nagusia, denpora luzea denera man esanaz, euskera irratsaioak egin behar zirela, eta azkenean zuei esker lortu dugu. Badaukagu baita ere beste programatxu txiki bat, laburragoa, astero, Euskadi Irratian, Bilbon dagoen Euskadi Irratitik egiten dena, Radio Euskaditik egiten dena, gazteleraz. Baina, hori da pixka bat lantzen dugun arlo bat, proposatuz baita ere gai batzuk, zuekin hitz eginez, ikusia zer behar dozuen, zer behar zen nahi dan. Bigarrenez, enpresa batzuekin ere hitzarmenak edo lortzen ditugu, Karterriko museoarekin lortu dugu, egin dugu zer bat, hitzarmen bat, liburu argitalpen trukaketa bat egiteko, ezta. Behar bada, ez dakit, baina elementurik garrantzitsuena guretzako da udalekin daukagun hitzarmen kopurua, ez. Eusko Ikaskuntzak baditu, hainbat eta hainbat herriekin hitzarmenak sinatuta, herrietako udalekin, noski, sinatuta. Oraintzu izan ginen, Markina Semenen, Bermeon. Aurton bi sinatu ditugu, Markina Semenekua eta Gernikakua. Gernikan egingo da herriaren historia bat euskeraz, besteraz egin dago pixka bat ikerketa nagusi bat espezialistentzat, eta hori pixka bat divulgazio mailan edo zabaldu nahi genuke, laburrago, zehatzago, garbiago, didaktikoago esango nuke, askoz ere argazki gehiago sartuz eta horrela. Eta Markina Semenekua uste dut herri hizkuntza aztertzeko egiten den zerbait tala, ezta. Gero sinatu gendun beste bat Mungiako udalarekin, labur metraien inguruan egin da belan aurton, eta beste bat Zornotzakoekin etno hiztegi bat azaltzeko edo argitaratzeko. Ni heldu arte zazpi udalekin egoan hitzarmena sinatuta, eta urte bitan beste lau urekin sinatzea lortu dugu. Aurrekoekin ere pixka bat indartu dugu lana, eta horregaitik Bermeon aurkeztu gendun La Batalla de Sollube ditutako liburu, benetan, ikerketa liburu zoragarria, Busturiarekin ere jarraitzen dugu lanean, Otxandioekin nahi izan gendun egin zerbait Gerra Zibilari buruz, normalean bai Busturia, bai Leketiorekin herri argazki gintzan jarraitzeko gogoa dago, argazkiak bildu, argazkiak digitalizatu, berriro interneten bidez zabaltzeko. Portugaleteko udalarekin izan dugu baita ere nahiko lotura handia, eta Portugaleteko herriko Karta Puebla, zuzen ere herria fundatzen duen agiria argitaratu gendun baita ere CD-ROM baten bidez, eta uste dut herrian nahiko zabaldu zela, ezta. Hemendik aurrera jarraituko dugu honelako proiektuekin, pentsatzen dut beste udal batzuk ere sartuko direla, pentsatzen gagoz, ez dakit esan behar du, burutzen ez diren gauzak batzutan aurreratzea apurtxu bete gogorra izaten da, baina jangitzekin eta plentziakoekin, eta uste dut hortik joango garala pixka bat lanean, ezta. Ikusi egin beharko da, hilabeterik hilabete, ezta? Ez dugu ez ere gauza, ez dakit, igual, gure politika da hain zuzen ere, hitzarmenak sinatzen badira, hitzarmenak izan daitezela lan egitekuak, ez bakarrik simbolikuak, ez bada ere, pixka bat sakontzeko baita ere herriaren historia, eta, saiatzeko, bintzet, zabaltzen, herriak dituen, interes batzuk lagundu egiten, ikertzen, saiatu beken bidez ere gauzak agertzen, ezta.
udalak aitatu duguz, ganerako sailak aitatu duguz, ez dakita parteko proiekturen bat azpimarratu gurako zeuken Jon, lehendakari orde moduan. Bai, bueno, guk Bizkaian bata Bilboko udalarekin, urtero egiten dugun sinposiona izango litzateke, iraialdean Bilboko historiarekin lotuta dagoen sinposio nagusi bat egiten da. Apurka batuz, doa Eusko Ikaskuntza Bilboko historia osoa. Bai, azken batetan ja uste dut 14-15 jardunaldi egin direla, jardunaldi guztiok argitaratu egiten dira Bide Barrieta dituriko aldizkarian, badaukagu proiektua baita ere, posible balitz aldizkari hori digitalizatzeko eta baita ere interneten zabaltzeko. Aurton sinposiona izango da 1808 urtearen urte horrena, 200. urte horrena gogoratuz, ezta. Hor lehendabiziko frantsesa da izan zen, baina egia da momentu hartan deituko dugu Bilboko lehen modernitatea 1808. Ze egia da garai hartan baita ere frantsesen menpe eta frantsesak lagunduz Bilbon bildu zirela hainbat eta hainbat liberal, eta liberal horrek egin zutela Bilbon nolabaiteko modernidadera hurbiltzeko lehen pausua. Listak Espainiako gobernuan eta idazle izan zanak listak zer ikusi izan neban Bilboko herriarekin, hainbat bilbotar joan ziren baita ere frantsesekin ministro gitza ibili ziren Madrilen, giro garai hori azaldu nahi genuke eta estartu nahi genuke sinposion horren bidez. Bai, azita zago, ze bat amaitu eta bestea prestatzen ez. Bai, normalean batez ere lehen bizi gaia onartu behar da, gaia onartuta dago Bizkaiko asamblada baten, eta ondoren egiten dena da, pixka bat zabaldu, badakigu behar bada jente askorik ez dela egongo, garai eta giro horretan lanean da bilanik, eta behar bada berritasun bat ekarriko dugu aurten, ze ziurrenik dituko ditugu beka batzuk garaia aztertzeko, eta garai hortan lan egiteko. Orduan, pentsatzen dugu, aurton literaturaren inguruan uste dut 18 lan bildu genituela, pentsatzen dut 10 bat lan edo bilduko ditugula garai, pertsonaia eta giro horren inguruan, ez da. Eta gero jarraituko dugu, pixka bat Bizkaia Forum deitutako programarekin. Nik uste dut lehendakari ordetzak, eta uste dut hori ere ulertu dugula, gure lana badala baita ere bazkideekin lanean egotea, bazkideak nola baita esateko babestea, bazkideek sentitu dagien Eusko Ikaskuntza euren erakunde baten moduan, nolabaiteko guk badakigu batez ere bazkideak egiten direla nolabaiteko maitasun bat erakusten dabelako Euskal Herriarentzako, Euskal Herriko kulturarentzako, baina danadala uste dut baita ere bazkideekin harreman zuzen izan beharko genukela, ezta. Aurton 2008rako pentsatzen gagoz jarraitzea ez da pixka bat lanean. 2007an bazkideen egun 2 egin genituen, bata erakundean, Eusko Ikaskuntzan 25 urte edo gehiago eroie zen bazkideekin zer bat egin gendun, jaitziki bat egin gendun, bakotxari zilarrezko insignatxu bat oparitu gentzen, eta nik uste dut oso, egun zoriontsu izan zala, ze izan zen momentua, ez dakit, aspaldi Eusko Ikaskuntzako bazkide izan dako jente guztia biltzeko eta lotzeko, ez da. Eta gero, gabonak heltzen diranean, Bizkaiko asamblada bat egiten dugu, eta orduan bere, saiatu ginen baita ere jentea hurbiltzen, ez. Badakigu, azken batetan hor, bazkideak mugitzea ez da larreza, ez bat inotzut. Pixka bat erakundeak badauka baita ere balio simboliko importante bat, eta jenteak geratzen da balio simbolikoan, zaila da, gero bazkideak erakundearekin lotzeko bidea ere bada, zaien bidez, ikerketak egitea, kongresuetan parte hartzea, hitzaldietara joatea eta bar. Baina, saiatuko naz baita ere, oraindikan bazkideekin harreman zuzena izaten, eta, gu Bizkaian uste dut, hainbat bazkide garala, uste 800 piku.
erakundearen erena, uste dut berriro baita ere, orduan, bueno, sortzirunekin ganen lagunaen hasi izango, ez da, baino, behintzat saiatu ez harremana garbi izaten. Eta gero, bueno, egia esateko Madrileko Kultur Ministeritzatik laguntza bat lortzen dugulako saiatzen gara idazleak ekartzen. Iaz, bueno, azaroan etorri zan Almudena Grandes idazlea, eta benetan bere hitzaldiak ikaragarrizko arrakasta lortu eban. Ze uste dut 300 pertsona bildu ginela idazle hau entzutera. Eta horton ere nahi genuke pixka bat laguntza heltzen baiaku herrialde desberdinetako idazleak ekarri. Eta ziurrenik Manolo Ribas idazle gallegoa etorriko da, eta bide barrietan okeres banago aprilan, izango dugu Manolo Ribas entzuteko aukera. Ganera, berak jarri daben itzaldi horreri, balizko itzaldi horreri jarri dion, izango da, a cuerpo abierto, orduen pentsatzen dut gauzak esateko gogoarekin datorrela, eta orduen gauzak entzuteko gogoarekin geratzen naizela. Bai. Bueno, horrek dira pixka bat, Bizkaiko lehendakari ordetzatik dultzatzen ditugun kontuak, ez da. Horrezek 2008 ekarriko deuskusanak, Jon Kortazar, eskerrik asko beste behin, hemen geure artean izatea gaitzik. Zuhoi, zelan ez. Eta eskerrik asko Bizkaia irratiaren izenean, aurten bere, 2. urtez bere, eusko ikaskuntza eta gukeu alkar hartuta egoteko, gauzak egiteko bidea egiten laguntza gaitik. Eskerrik zuei, benetan, uste dut benetan lehenago esan dut zur, kezkatuta ginela, ez, euskeraz irratxa jogitzi geneitolako, eta, bueno, hasi gara pixkanaka, zuekin lan zen, eta benetan oso posigagoz egiten dugun lanagaitik. Mila eskerreta ia urte oparoa da, seguru baiet. Bueno, urte berrian barrera.